Eta orain gure gonbidatuari esango diogu, sartzeko Saratik dator eta asko maite du antzerkia goazen telesailean. Ikusi izan dugu, baina bere pertsonaia propioak ere sortzen ditu, esate baterako Pontx pailazoa. Eta gaur ikuskizun berria aurkeztera dator. Biba Joanes Etxebest. Aupa Joanes! Arratsaldeon, ongi Baita zu? Bai. Ongi etorri Joanes! Ongi. Eskerrik asko etortzeagatik. Bai, bilesker zuei. Zu beti pozik etortzen zara, Joanes. Beti kontent, etxan bezala. Egia da, egia da. Bai. Bueno, gainera, estreinaldia oraintxe egin berritan, behar bada urduritasunak eta pixka bat askatuta edo lasaixiago. Emozioak kentzen, bai, asteburu betea izan da. Hori, larunbatean Saran aurkeztu nuen eta atzo Bardosen egon nintzen. Eta hori, emozio asko, gora bera asko, estresa, baina labetik atera da eta orain publikoarena da. Antzezlea, pailazoa nola nahiago duzu deitzea? Sortzailea, Begira. Bai, Horrek denak erantzun ona nintzen da. ditu. hola ematen du. Hori da, horrek denak nintzen ditu. Bai, eta 18 urte besterik ez dituzu, baina goazenen aktore lanetan ere ikusi izan zaitugu, orain herri ibiltzen zara ikuskizunak eskaintzen. Umetatik zenuen gustuko ikuskizunaren mundu maria honetan ibiltzea? Bai, beti izan naiz, pailazo zalea, antzerki zalea, referenteak izan ditut ere, Katxipojeta taldea, Txigin eta Txiribiton, eta betidanik, nik handitan pailazo izan nahi dut. Bai? Betidanik. Eta hori, 6 urterekin, edo 7 urterekin, hortzen, ibili nintzen Sarako plazan, lehenaldiko antzesten, improvisazio alde batetik, oraindik pertsonaia sortu gabe. 6 urte ingururekin? Bai. Eta gero hori, 2016an egan pertsonai bat sortuko dut nik ere. Eta hortzen, atera da Pontx nire barnetik. Nola oroitzen duzu lehen emanaldi hura, 6 urterekin egin zinuena? 6 urterekin, oroitzapen gutxi ditute, bideo batzuta badira, badituko etxean, baina pixkat hori zen, ateratzen zen ez, musika eman, eta hortxe mikrofono gabe, Sarako plazan, erdian, kioskoan, ikastolaren bestan, eta hola zen, pixkat improvisazio eta nahaste borraste bat. Hori izan zen, zure hasiera, baina hortik Pontx pailazoa sortzera badago saltotxo bat, ezta? Hori nola izan zen, nola sortu zenuen pertsonaia hori? Nik nuen behar nuela pailazo bat, eta hortzen, eta gehiagi pentsatu gabe askoak erraten dira, eta zergatik Pontx. Nik erraten den, baina zergatik horren zure izena eman dute gurasoek. Egia da, ez? Hola zen, atera zait barrutik, barruan egongo zen, eta atera da, Pontx. Atera zen Pontx. Pontx, ez dakit, punts pixkat edo gogo pixkat, indar pixkat. Hori da. Ikuskizun berriarekin zatoz, Gelara, deitzen da zure ikuskizun berria. Zer ikusiko dute aurrek? Aurrek Gelara ikusgahian, ikusiko dute lehenik eta behin ikasgela handi bat, eta bertan erakaslea faltako da, Pontx iritsiko da presaz eta berandu, baina hori, erakasleaz da gertuko, eta orduan Pontxek hartuko du erakaslek argua, eta bira ibiliko da, hori, klase ematen, eta hainbat ikasgai lantzen, matematika, zientzia, biologia, eta beste. Eta Pontxek badakizki hori guztiak? Badakizki bere modura. Horrek du bere humorea ekarriko. Orduan badakizki. Bai, noski. Badakizki, moldatzen da. Eta hola zen, eta gero noski, kantua, dantza, humorea, txisteak ez dira faltako. Beraz, ikusgarri osoa. Badakiguna da, aurrei gustatuko zaie Pontx. Pontxen ikasteko modua gustatuko zaie aurrei? Ez da ohikoa, beraz, nik uste berezia dela eta gustatzen zaiela, bai, ez da erakasle ohikoa. Beraz, asko nahiago dukete astelenetan Pontx itzultzea Gelara, baina ez dakit. Saran estreinatu duzu, Saran eta Bardozen izan zaren duzu. Nolako estreinaldia izan da? Estrenaldi gora beratsua, ejan bezala, ze azkenean Saran bertan egian, beraz, egiak ere bazuen hor esperantza pixkat, zaila da, ez da egisa. Eta ez baina jera biziki ona, kriston jendetza bildu da. Erantzun baikurrak, denak oso pozik, eta hori, Bardosen ere igandean, eta hor ere batek egan dit, laster arte ze laster ikusiko gira, aspaldi ez duen hainbeste paje egin. Bai. Eta hasieran beti hola dira, helduak, hola, uste dituzte aujak, hola, eta gero ikuskizun augeratu bala, ikuste dut heldua sutitzen edo begitz tentetzen pixkat, eta esku altxatzen eta parte hartzen, eta jatzen zu, sartu da. Eta sumatzen duzuzuk Sara inguruan, Ipar Euskal Herrian, hegoaldean ere bai, pixkanaka ari zarela ezagutarazten, Pontxari da bere bidea egiten pixkanaka? Ari da pixkanaka, bai, ari zaizkit deiak iristen, bai egoaldean aritzeko, bai iparaldean, eta iparaldean nagusikiz, utxune handia da, iparaldera etortzen dira noski, Katxipojeta taldekoak, baina egia da iparaldean Euskal Pailazorik ez dela inoiz izan,
eta beraz pixkat utxune bat bazen, eta ari naiz ere pixkanaka hori betetzen, eta eskertzen dute, eta nik ere bai, ze azkenean erantzuna ere baikoja da, beraz solasen, bai. Joanes, gelara ikuskizuna zuk sortu duzu, zuk antolatu duzu, zuk pentsatu duzu, dena zuk egin duzu? Hasiera batean bai, hola ejango nuke, noski, gidoia edo pentsatu bai, gaia aukeratu, ipuina idatzi, bai, baina gero hasten dira komplikazioak, kantuak behar dira, hitzakin idatzi behar dira, kantua konposatu behar da, grabatu behar da, jantzia egin behar da, dekorazioa diseinatu behar da, beraz, horretan ibili dira hainbat lagun, musika konposatzen Asula Jarizmendi eta Iñaki Mujika, jantzia egin du Miren Mujikak, ondoren dekorazioa Maiena Uiar, eta ondoren hitzak, Aira Aizpurua Ibargara ibertsolari gazteak, Salatajak. Eta esan duzu, lehen pista batzuk eman dituzu, ezta? Pontx hasiko dela bere erara, aurrekin eskolak ikasten edo eskolak ematen, edo hori da gertatuko dena? Hori da gertatuko dena, erakaslea faltako da, eta orduan Pontx izango da erakaslea, eta berak emango du klasea, bere modura, ejan bezala. Agian alegia irakasleari hasieran behar badetzaio gehiegi gustatuko, edo bai, edo... Gehiegi ez, eta zuzendaria ere hori izango du, ez? Naiz eta holtza gainean Pontx bakarrik agertu, beste pertsonaia batzu ere entzungo ditugu, agian ere baten bat ikusiko, eta hola hemen holtza gainean Pontx bakarrik, baina zuzendaria hortxe izango du goitik kontrolatzen. Zuzendaria beti hor, Zuzendaria beti hor. Beti hor da. Bai, gure ere hemen da, beti hemen da. Hemen dugu. Ikus ezagun Pontx Pailazoaren gelara ikuskizunaren bideoklipa. Eskolako bidean txirinak jotzen duen orduan presaz iristen gara klasera irakasle eta lagun gaurkoan jolastuz ikastera. Bueno, Badoa ondo. irakaslea. Bai, hor dago, ezta? Badoa irakaslea, badoa. Aizu, Joanes, lana daukazu. Esan diguzu, saran egon zara, bardozen ere bai, eta aipatuko dugu bixi-bixi, zer da atorkizun. Bai. Ze, arnasa sakon hartu eta lan asko egin behar duzu. Azaroak 25 Baiona, abenduak bat Kanbo, abenduak 2 Abadiño, abenduak 3 Orereta, abenduak 9 Urdazubi, abenduak 16 Lekorne, 23an Hendaian, horre bi aldiz, ezta? Bi aldiz. Eta abenduaren 27an Azkaine. Hori da. Atope. Topera, ez? Bai, ikasgela asko, gu behi aldean ez dakit zer, baina ikasgela asko bisitatuko ditu Pontxek, beraz oso pozik. Gustora? Oso, hori izango ditu ere, Euskararen eguna, baita ere, Euskararen urtaroa ere ospatzen ari da Iparraldea aldean, eta hori dena ere laguntzeko, Pontxen ikusgahiak apropos. Eta esan duzu ez, Pailazo munduan zuk erreferenteak izan dituzula. Bai. Noren bidea jarraituz izan zara edo ari zara Pailazo bidea egiten? Ari naiz, sutsuki jarraitzen ditut, Pigitz Porrotx eta Mari Mototx, Katxipor eta taldea, hemendik ere agurtzen ditudanak. Eta gero noski, ondoan ere, Euskal Herrian badira, ez? Txikimiki eta Txiribiton, hori txiki-txikitatik, Potx eta Lotxere, hortxe dira, eta bada ez, Euskal Pailazoak badira, ari dira, loratzen, pixkanaka. Gure zirkoan ere, bai? Gure zirkoan ere, bai, noski, Kaintxu, Pospolo, eta bai, hola zen, badira. Zuk 18 urte dituzu? Hori da. Pontxek zenbat urte ditu? Pontxek ez dakit, 2006an agertu zen, baina ez dakit nire adina duen, ez jot inoiz galdetu. Berak nahi duena, ez da? Pixkat hola izango da nik uste, ez jot inoiz galdetu, ez dakit. Eta nola gustatuko litzaizuke 18 urte barru izatea Pontx edo non egotea gustatuko litzaizuke? Non egotea, Euskal Herri osoan zehar, ikusgahiak eskaintzea, sudurgean zita, eta hori, alba da, augei, kolorea, humorea eta maitasun pixkat helaraztea, ez? Holako hainbeste gaiak ditugunez, ez? Covid alde batera, bestera, pandemia eta gerlak eta badira, ez? Baina ez daztu behar gure txikiak ere zaintzea eta ez hain txikiak. Gainera, gaur da aurren eskubideen nazioarteko eguna. Hori da. Zehazki, zuretzat zer da aurrentzat nolabait lan egitea? Ez da egesa, ze oso zorrotzak dira. Hau batek ez badu maite, jango dizu, ez du maite. Eta badoa.
bazaio gustatzen, ejango dizu. Helduek badute ez, errespetu hori, edo ez dakit batzutan errespetua, edo mozorroa ematen dute, baina ez dakit zein den hobe ez, azkenean, baina zorroztasuna horregatik, ez, beti prestatzerakoan, gustatuko zaie, ez, bai, obrena eman nahi duzu, baina biziki polita da. Ikustea aur batek zenolako ilusioa daukan, pailazo bat ikustean, ez dakit dekorazioa dago, eta dekorazioaren atzera joatean, ikustea haiek ez, irudikatzen ari direla, pontx fotokopiak egitera joan dela, eta hien buruan ez, bada irudimenezko bola hori, eta hori bakarrik sentitzea oso polita, eta gero noski, emanaldiak bukatzean, urbiltzen direnean, gauza kontatzera, edo batzutan ahian anekdotatxo batzu ere kontatzea. Sekretuak kontatzen dizkizute batzutan. Sekretu batzuetan, edo haien jantzia konparatzen dute, erakutsi nahi dute, bada ez, pontxekin nola gertutasun bat, eta biziki polita dena, bai. Aktore lanetan ikusi izan zaitugu, goazenen eta abar besteak beste, orain pailazo zabiltz. Bai. Etorkizunean, zeri emango diozu lehentasuna, edo argi daukazu hori, ala... Argi, nik ez dut gauza bat, erabakia. Nik argi dut pailazo mundu hortan jarraitu nahi dudala, eta gero noski, aktore lanetan, ibili naiz azken 2 urteetan goazen telesailan, eta izan da esperientzia oso baikoja eta hori, aberatsa. Asko eman dit pertsonalki eta profesionalki, eta bai ez datu du, horretan ere jarraitu nahi dudala. Ez dut bat aukeratuko, den hartuko dut, ez? Ongi. Guk badugu pailazo maitagarri bat gure lantaldean eta sartzeko esango diogu, bai? Biba izaskun, Moiano! Atxaldeo, zalantzazkun! Hori ez didatu esan, pailazo maitagarria bezala. Egia. Baina polita da. Bai. Momenture batean guztio gara pailazo. Noski. Bai. Batez ere zu, Xabi. Beharko genuke, bai, ez da? Behar da, Momenturen batean. Behar da. Bueno, izugarriari ditu zait, Ipar Euskal Herriko lehen pailazoa zarela. Hori da. Zarako Joan Estebeste, 18 urteko gaztea. Honek pixkat, ez dakit, errespetu ematen dizu, edo lehenengo ikuskizunean nola atera zinen? Ni egia egan enekien, lehen ikuskizuna egin nuen, eta enekien noran indoan, zer izango zen, bat egingo nuen, 2, 3, 4 ez nekien. Eta egia da, pixkat, kontzientzia hartu gabe ez, orduan ez dakitzen mantuk nituen. 11, 12 hortan, eta pontxatera zen, eta egan nuen hola xen, gehiagit jakin gabe. Eta hor pixkanaka harina ez, kontzientzia hartzen eta konturatzen. Ipar Euskal Herrian bakarra naizela. Eta badela hutsune bat betetzeko, eta agian ere, horren bidez, Ipar Euskal Herria ere helarazteko hegoaldera, etortzen naizenean, beraz, bada ere beste lanketa bat. Eta gainontzeko pailazoen aldetik jaso duzu ez dakit babesen bat, mezuren bat, edo ez dakit norbaitek zerbait esan dizun? Beti ondoan izan ditut, Pigitx Porrotx eta Marimototxe irukotea, gero, hori, Potxe eta Lotxe taldeko kideak ere... Potxe eta Lotx, beraiekin izan naiz. Begira. Bai. Aste honetako erreportajean lehendabizikoz pailazo egin izan naiz, izugarria izan da esperientzia. Eta egia esan, agian, ez dakit, denboraldiko edo momentuz orain arteko erreportaje divertigarrena. Bai? Bai, ikusi nahi duzu? Bai. Bueno, Potx, Lotx eta gainontzekoekin izan naiz, eta oinatin ere bai ikusi. Aste honetako, deusen nahi kontura.